Sarreran aurreratu dugu eta gaur kolaborazio bat izango dugu. Julen Linazasoro teknologia berrietan aditua den kolaboratzailea dugu gaurkoan eta nabigazio pribatuari buruz edo horri buruz hitz egiten hasiko gara, ez? Julen? Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo, primera ez tardia pixka bat horrela, baina ondo. Bai, neguan bete-betean sartu gara. Hori da, eta ja nabaritzen dugu. Baina 2019a ongi hasi duzu. Bai, primeran ja proiektu berriekin eta ondo. Esan aldaiteke pixka bat? Bai, Vital Fundazioarekin Araban, egingo dugu proiektu bat Arabako ikastetxe guztietara juteko, bigarren hezkuntzako ikastetxetara. Bai gazteei, ikasleei, gurasoei eta irakasleei heziketa digitala eskaintzeko. Beti leku batetik bestera, Hori da, gelditu gabe. Bai, hori, Nafarroan, Araban orain... Hori da, eta baita ere, aurrekoan Legazpien egon nintzen ere beste ikastetxe batean, Durangon ere egon naiz, gelditu gabe, hori. Eta, noiz bete esan duzu, egiten dituzu, eskaintzen dituzu lantegiak euskeraz, gazteleraz eta ingelesez. Hori da, hizkuntzetan, bai. Hizkuntzea ez da arazoa, nik hitz egin dezake, edozein moduan. Eta gainera, gai digitala oso zabala da, ez? Asko dago hitz egiteko. Hori da, gaina hain zabala da, askotan, itzalde batean, juten naiz hitz egitea, adibidez atzo egun nintzen apima batean, guraso elkarte batean, hitz egiten ezketa digitalari buruz, baina aztertzen galdetzen zibersegurtasunari buruz, hor ere zer ikusia daka, pribatutasuna ere zer ikusia daka, orduan gaia oso zabala da. Eta besteak beste, nabigazio pribatua daukagu. Hori da. Gauza da guk interneten erabiltzerakoan, enpresa desberdinek guk egiten duguna gordetzen dute. Adibidez nik juten naizena web orrialde batea, orrialde horrek, gordetzen du gure bisita. Nondik bisitatu dugun, eta noiz, eta zer egin dugun gero, eta zer egin dugu hori bisitatu baino lehen. Orduan, badaude web orrialde batzuk, gehienek orain kukiak eskaintzen dizkigutela. Eta kukiak da gure nabigatzailean gordetzen ditugun programatxo txiki batzuk, eta horiek, programazioen artxibo batzuk, eta bertan informazioa daukagu. Orduan, guk orrialde batera juten garenean, kukiak onartzen baditugu, orduan, adibidez, Facebookera juten gara, orduan, kukiak onartzen baditugu, guk kukiek gure pasahitza eta gure zarpenak gordetzen ditu. Orduan, guk Facebookeko orrialde desberdinetara juten garenean, ez dugu berriro pasahitza sartu behar. Ze bestela, leku guztietan pasahitza sartu beharko genuke. Orduan, kukiak egiten duguna da guri nabigazioa erraztu. Zer gertatzen da, badaudela, hirugarren taldekoen kukiak deitzen direna, eta horiek dira ja, orrialde horiek ez, beste enpresek orrialde horietan jartzen dituzten kukiak. Zertarako, orrialde horietan nortzuk ibiltzen diren jakiteko. Eta baiek ere, behaiet estadistikak egiteko. Zenbat jende agertu da, nondikan, zenbat denbora egon den, ze erosi duten, edo ze ikusi duten, zenbat denbora ikusi duten zati hau, zenbat denbora ikusi duten zati hau. Adina... Hori da, orduan, horiek ja kukiak jarraitzaileak ditzen direnak, edo ez direnak beste kukiak bezala. Eta gero badaude beste kuki batzuk direla superkukiak edo flash kukiak, eta horiek dira borratzeko oso komplikatuak. Orduan, horiek erabiltzen dira asko, guk nabigatzaileekin ez ditugu borratu. Naiz eta guk nabigatzaile esan, kuki guztiak borratu, horiek ez dira borratzen. Antivirusek ere kuki horiek ez dituzte borratzen. Orain hasi dira ateratzen programa desberdinak edo nabigatzaileentzako estentsio desberdinak kuki horiek borratzeko, baina borratzeko asko zailagoak dira. Orduan, kukiak dira, guk interneten egiten duguna, jarraitzeko modu bat. Eta konplexuagoak diren horiek ere onartu behar ditugu guk. Horiek ez dira behar guk onartzea. Hor daude eta behaien lan egiten dute gure onarpenari gabe. Ez dute gure onarpena behar. Hor egoten dira, horregatik dira arriskutsua. Gero baita ere dago guk egiten duguna jarraitzeko beste modu bat. Deitzen dela device printing, dela gure gailuen aztarna bezala. Ze gailu bakoitzak badauka ezarpen mota bat, letra mota batekin, erloju mota batekin eta ezaugarri batzuekin.
Orduan, ezaugarri guzti horiek algoritmoen bitartez zenbakietan bihurtzen dituzte. Orduan, gure gailu bakoitzak zenbaki bat adierazgarria dena dauka eta horren bitartez jakin daiteke nun ibili den. Orduan, jakin dezakete, nik nire gailuarekin, nire telefonoarekin edo horren gailuarekin nondik ibili naizen. Eta baita ere dago beste modu bat deitzen dela cross-devicing. Dela, teknika deterministak eta probabilistikoak erabiliz, saiatu nahi dute jakiten nun ibili garen. Deterministak zeitzen zaio, nik Facebooken sesioa hasi egin badet, badakit Facebooken sesioa hasi dudala. Baina probabilista da, nik egiten dudan beste gauza guztiak, bai duten informazioaren arabera, saiatzen dira asmatzen nun ibili nahi zen eta ze gailuak diren neriak. IP-en arabera, adibidez nik etxetikan sartzen banaiz Facebookea telefono batekin eta baita ordenagailu batekin, wifi sarean baldin banago, wifiaren ultorren IP berdina daukate. Orduan, IP-aren arabera asmatzen dute edo lotzen dute bi gailu horiek neriak direla. Orduan, bi gailu horiek saiatzen dira, beste zein lekuetan egon diren jakiten. Eta guzti hori legala da? Guzti hori legala da eta ez dago erabat erregulatua, oraindik. Legala da, berez legala egiten dute eta ez dago legerik horren kontra. Baina bai, berez, enpresek adierazi behar dute hori egiten dutela, eta hori ez da egiten. Zeguk erabiltzaileak ez dakigu hori gertatzen dela, erabiltzaile normalak ez daki hori gertatzen dela. Eta ez jakintasun handia dago? Bai, orduan legala da, baina puntu bat arte. Eta hori da, guk egiten duguna jakiteko modu bat, baina badaude modu gehiago. Eta informazio hori zertarako erabiltzen dute? Informazio hori, alde batetik enpresa desberdinak behaien marketing teknikak hobetzeko erabiltzen dute, informari gauzak saltzeko erabiltzen dute, eta informazio hori ere, Facebooken gertatu zen bezala, jendean manipulatzeko ere erabili daiteke. Zuk baldin badakizu norbaitek ze gustuak dituen, zu manipulatu dezakezu zeo zer erosteko, edo modu batean pentsatzeko, edo nahi dutena zuk egiten saiatzeko. Hori ez da oso erreza, baina ehuneko portzentai txiki bat manipulatua izaten da, normalean. Gero baita ere guk nabigatzaile bat erabiltzen dugunean, nabigatzaileak ere guk egiten dugun guztia gordetzen du. Nik Google Chrome erabiltzen badet, edo Safari edo Firefox, nabigatzaileek nik egiten dugun guztia gordetzen dute. Nik bilatzaile bat erabiltzen badut, bilatzailea, Google edo Yahoo edo erabiltzen duen bilatzailea, horrek ere egiten duan guztia gordetzen du, bilatzen duan guztia. Badaude seguruagoak direnak ez? DuckDuckGo edo nola da? Hori da, badaude bilatzaile seguruak, DuckDuckGo, eta horrek egiten duena da ez duela gordetzen guk bilatzen duguna. Eta badago nabigatzaile bat egiten dela Brave, lehoi baten forma daukana, eta horrek ez du gure arrastroa jarraitzen. Dirua erabiltzen du ez gure informazioa saltzen, baizik eta guri publizitate desberdina erakusten. Nabigatzaile guztiak eta bilatzaile guztiak eta sare sozialek egiten dutena da gure informazioa saldu, hirugarrengo enpresa horiei. Orduan, esaten dena zerbait doakoa baldin bada produktua zuzara. Hori da, ez da doain. Nik adibidez Gmail edo interneteko email bat erabiltzen badut, Yahoo edo Hotmail edo Gmail, nik erabiltzen dudanean onartzen dut, nik idazten duen guztian monitorizatua izan daitekeela niri publizitatea saltzeko edo produktuak hobetzeko edo gian gauza desberdinak egiteko. Baina gauza da, jende asko ja ari da preokupatzen esaten dute nik nola dakit hori bakarrik monitorizatzen dela horretarako eta ez dituzten nire ideiak erabiltzen gauza berriak sortzeko. Edo nire unibertsitatean ari banaiz ikerketa bat egiten, nola dakit ez dutela ikerketa horren informazioa erabiltzen hori beste leku batean egiteko. Edo nire liburu bat idazten ari bainaiz, nola dakit ez dutela informazio hori erabiltzen beste liburu bat idazteko. Hori ere hor dago. Guk erabiltzen ditugunean ere Google Drive eta horrelako zerbitzuak, odeian daude zerbitzuak ere, guk ere baimena ematen diegu enpresa horiei daukagun guztia ikusteko. Jabetasuna guria da, baina pribatutasuna galdu egiten dugu. Ze enpresa horiek ikusi dezake, guk egiten duguna eta askorei ere baimena ematen diegu, guk ditugun dokumentuak beste batzuei erakusteko eta moldatzeko. Orduan,
kontu zibili behar dugu, zer gordetzen dugunarekin eta nun. Ezer ez da pribatua eta inor ez da anonimoa. Hore, interneten ez, zuk ordaintzen badezu zerbitzu batengatik, orduan ja pribatutasun handiagoa daukazu, ez duk ja ordaintzen dezu zerbitzu horrengatik, orduan ja ez dute zure informazioa saltzen. Nik odeian nahi badut zerbitzu bat sortu, badaude enpresa asko, eskaintza hori ematen didatela, nik erosten dut enpresa horrekin kontratu bat egiten dut, eta orduan ja, hori ja pribatua da, bakarrik nik dakit, eta gero ja, enpresan arabera, fidatu behar naiz enpresa horretaz, baina berez hasiera batean, ni bakarrik dakit zer egiten, zer daukadan hor, eta nola erabiltzen dudan. Bestela, mundu guztia jakin dezake. Eta guzti honen tartean agertzen dira nabigazio pribatua eskaintzen duten nabigadoreek. Hori da, baina horrek zer egiten du. Zer nabigadore guztiek daukate aukera hori, nabigazio pribatua. Horrek ematen digun aukera da, gure nabigatzaileak ez dituela gordetzen cookie desberdinak edo ez duela gure egiten dugunaren inguruko informazioa gordetzen. Baina horrek ez du esan nahi guk nabigazio pribatua erabiltzen dugunean beste enpresa horiek, beste zerbitzu horiek ez dutela gure informazioa gordetzen. Desberdina da. Nabigazio pribatuak hori esan nahi du bakarrik, gure nabigatzaileak ez duela hori gordetzen. Eta orduan, zertarako erabiltzen da nabigazio pribatua? Guain badakigu, erosketak egite ditugunean interneten eta zer bilatzen dugunean, detektatzen badute leku berdinetik bigarren aldiz juten garela, gauzak garestiago jartzen dituztela. Nabigazio pribatuarekin, cookie horiek ez ditugu onartzen, orduan informazio hori ikusi dezakegu beraren prezioa aldatu gabe. Edo sartu daitezke gure e-mailea, adibidez Gmailea, eta gauza desberdinak begiratu beste pestainetan, beste lehioetan. Ze guk e-mail batea sartzen bagara, gero informazio gehiago bilatzen badegu, informazioa gure kontura lotua dago. Eta hori egiten badegu, informazio gehiago ematen diogu oraindik. Ze baiek jasotuten informazioa eta gainera gure izenarekin lotzen dugu informazio hori. Orduan, nabigazio pribatuarekin hori ere egin daiteke. Baina baita guzti honek abantaiak ditu, esan nahi dut, enbeste, gu ikusteak eragin dezake publizitate pertsonalizatua eta... Bai, hori ondo dago, hori onartzen badezu, hori ez dago arazorik horrekin. Zuk egiten duzu, baina gauza da, guk ez dakigula noraino sortzen dugun informazioa eta informazio hori nola erabiltzen den. Enpresa batek nire informazioa erabiltzen badu, nik jakin nahi ze informazioa erabiltzen ari den zehazki. Nik baimen emateko edo ez informazio hori zehazteko. Adibidez orain Facebookek egin nahi duen dauka patente bat jakiteko nortzuk bizi diren etxe berdinean, baipen arabera. Baina horrek ere pribatutasun ere larrialdi asko egiten du, ze norek ez du jakin behar norekin bizi nahi zen, eta informazioari nola erabiliko dan. Orain egon da, 10 Year Challenge, ikusi ez dute sare sozialetan, argazki bat jarri zuria, eta orain dela 10 urte zenuen argazki bat ere jarri, eta ikusi nola aldatu zaren. Hori, teknologia enpresek sortu dute challenge hori, beraien facial recognition edo aurpegi rekonozimentu hori logaritmo horiek hobetzeko. Eta jendea badoa. Claro, eta guk egiten ari gara, laguntzen ari gara jakin gabe horrekin. Moda bat da, nik egingo dut ere. Eta orduan ja, orain dela urte batzuk egon zen moda bat Facebooken, guazen elkar ezagutzera. Orduan niri buruz hogei gauza esango dizkizut eta bakoitzak egin behar du. Nire izena ez dakit zein da, ez dakit nun jaio zintzen, nire maskotaren izena ez dakit zein da, ez dakit zein gustatzen zait, baina gauza horien artean, guk erabiltzen ditugun pasaitzak berri eskuratzeko galderak zeuden. Eta orduan, guk galdera horien erantzuna guzti horiek mundu guztiari zabaltzen dizkiegu, konturatu gabe. Ze guk badakigu informazioa ez dugula eman behar, baina horrelako gauzak agertzen direnean, ematen dugu konturatu gabe. Pentsatu gabe konturatzen gara, baina ez gara konstiente egiten ari garela. Orduan, berezia, guk egiten dugunean zeo zer, informazio asko sortzen dugu, eta gainera guk informazioa esplizitoki ematen badugu, dena ematen dugu. Eta ez dago zer pribatua, baina askotan guk ematen dugu informazio guztia. Gardentasun falta dagoela, baina azkenean gu gara emaileak. Hori da, normalean ere argazki bat publikatzen dugunean, argazkitan informazio asko ematen da, eta guk publikatzen ditugu. Baina argazki batean jakin daiteke nun zauden, nun bizi zaren, zure etxea nolakoa den, alarmak dituzun, ez dituzun alarmak, non dauden lehioak, nolakoa diren zerradurak,
baliozko gauza dituzu, eta zuk ematen duzu, kontatu da informazio hori guztia, eta baina bain Googleekin, Street Viewerekin jakiteteke nolakoa den etxea kanpotik, dena hori jakin daiteke, baina guk ematen dugu informazioa askotan. Bai, beldurra ematen du, ez da? Bai, baina beldurra ematen du, guk ez erabiltzea informazio edo edakigun hori, edo teknologia hau modu konsiente batean, hori da beldurra ematen duena. Bai, arduratsuak izan behar gara. Hori da. Eta hor sortzen da ere arrastro digitala. Hori, arrastro digitala da guk, agertzen da. Bai, dago erlazionatua, guk zeo zer egiten duguna, enpresa desberdinek jakiten dute, ikusi ditugun enpresa horiek guztiak, migratzaileak, bilatzaileak, web orrialde desberdinak, ruterak rekordetzen du, orduan, egiten dugun guztia arrastro bat uzten du, eta beti jakin daiteke nork egin duen zer. Batzuetan oso zaila da jakitea, beste batzuetan erresago da jakitea, baina azken finean jakin daiteke. Eta gero ere, guk ere, publikatzen dugunak ere beste arrastro bat uzten du. Eta guk publikatzen duguna da gure munduarekiko aurkezpena. Nik sare sozialetan gauza bat jartzen badet, munduak horrengatik ezagutuko nau. Ni norbaitekin asarritzen banaiz kalean, zeo zer egin didalako, eta jurren banaiz Twitterrean, esaten badioz, eske balio zaizu ez dakiz zer, tontua zea, internetek bakarrik ezagutuko nau, nik jarri duenaren gatik. Bai, zure marka esaten dena. Hori, zure marka sortzen ari zara, eta norbaitek kontratatu nahi zaituenean, egingo duen lehenengo gauza da, zure sare sozialek ikusi, jakiteko, zer gauza mota jartzen dituzun, eta bakarrik horrelako gauza jartzen badituzu, horrelako gauza asko jartzen badituzu, bat zuzena ez zaitu kontratatuko. Sare sozialak dira, berriro ere, gure aurkezpena munduarekiko. Orduan, kontu zibili behar dugu jartzen dugunarekin. Eta zeo zer publikatu baino lehen, bi aldiz pentsatu behar dugu. Argazki bat publikatu baino lehen, bakarrik erakutsi nahi duguna, erakusi nahi galera, konturatu ikusi behar dugu, baiezatu behar dugu. Nahiz eta ezabatu, lortu egin daitezkelako hori bat, tweetak edo... Karo, hori betirako egitzen da, guk zeo zer jartzen duguna betirako egitzen da. Zuk ezabatzen duzu, baina agian norbait kopiatu du Twitter hori askotak gertatzen da. Ez dakizengo politikoaren Twitterra goin dela 10 urtekoak agertzen ari dira. Esatu batuetan, hemen jartek egin duen ez dakizer, komentarismoak goin dela 10 urtekoak. Nahiz eta behak borratu ja, eta ja barkabena eskatu, baina hori hor gilitza eta berriro erabi daiteke bere kontra. Behin eta berriro erabi daiteke. Bai, edo kapturak edo, bai? Hori da. Badaudelako adibidez, aplikazio batzuetan historiak egiterakoan irauten dutela 24 ordu eta ezin... Bai, Snapchaten, badago aukerari, Instagramen ere... Eta ezin daitezkela blokeatutak daude kapturak, ez? Snapchaten uste dut horrela... Bai, orain aukera hori dago, eta Instagramek orain ematen duen aukera da jakiteko, edo sartzen ari da, ez dakit ezarri duen ja, norbaitek kaptura egin duen edo ez. Azkenean teknologia hori lekuzetan blinea izango da. Azkenean ikusi den hori arriskutsua dela, ze jendeak ez du modu egoki baten erabiltzen, nola desagurtuko den, nahi du bana jarriko dut. Eta jendeak txorakeria jartzen ditu. Orduan, egiten ari dena da, aukera horiek mugatzen ari dira. Jendeak ez ditulako ondo erabiltzen. Baina azkenean ondorio berberara llegatzen gara, eta da norbera izan behar dela egiten duenaren arduratsua, ez? Hori da. Bai. Eta arrastro digitala edo zertan hori aplikatzen da, aplikazioetan, Twitterren... Aplikazioak ere, guen esan dezula, kontu zibili behar gara, ze aplikazio askok gure informazioa nahi dute. Orduan, aplikazio bat jetxi nahi dugunean, begiratu behar dugu, ze informazio ikusi nahi duen. Eta informazio gehiago ikusi nahi badu, orduan ez diogu baimena emango eta beste gauza bat jetxiko dugu. Batez ere, doainik diren aplikazioak. Ze badaude aplikazio asko, nahi dutela gure kontaktua zeintzu diren jakin, ze wifi saretara konektatzen garen, gure kalendarioak ere behar informazioa hartu nahi dute, jakin nahi dute nori deitzen diegun, dena, nun gauden, beste batzuk ere gure kamera aktibatu nahi dute, beste batzuk gure mikrofona aktibatu nahi dute, eta gu baimena ematen badiegu, baina, gure kamera eta mikrofona edozein momentutan aktibatu daiteke. Ez dakit zuri gertatu zaizu, baina niri gertatu zait eta lagun asko gertatu zaigu, zertaz hitz egiten ari garela, eta ordu erdi barru edo horrengo gunean, horren inguruan informazioa ikusten dugu. Zergatik, ze badaude aplikazio askotan mikrofona aktibatuta dagoena, adibidez WhatsAppen, mezuak bidaltzeko ahotsez, edo Instagramen, edo Facebooken, berdin egiteko, bideokonferentzia egiteko, eta orduan, nola hori aktibatua dagoen hori egiteko, baina ez dago bakarrik aktibatua erabili nahi dugunean, aktibatua dago momentu osoan. Eta orduan, aktibazio hori erabiltzen da, berez, bakarrik,
hitz batzuk detektatzeko, publizitatea saltzeko, baina berez ez dakigu ze bat gauza detektatzen dituzten. Egia da ere, hainbeste informazio, hainbeste jendearen informazioa oso zaila dela kudeatzea, baina horregatik sortu zen ere big data hori, informazio guzti hori kudeatzeko. Bai, ez da tantxe isunak eta horrelakoak ere edo kasuak entzun izan ditu dalako. Aplikazioak daudela hori, adibidez, futbol partidu bat ikusterakoan, mikrofonoekin ikusten da taberna honek partidu hau emititzen ari du eta ez du baimenik. Hori da, edo Alexa eta horrelako produktuak, Alexa eta Amazonen daukan bere altavoz inteligentea, hori ahotsarekin ere, edo telebista inteligenteak ahotsarekin ere komandoak emateko aukera dago. Baina horrek esan nahi du, mikrofonora beti aktibatua dagoela. Eta orduan, esaten dugun guztia egun osoan zehar, hor dagoela, eta Amazonek dakiela. Eta orduan, badaki ze behar ditugun, eta gauza gehiago ere. Esaten dugun guztia dakite. Orduan, horrekin kontu zibili behar gara. Zeo zer inteligentea bali bat, gaina horrekoan irakurri nun, orain telebista inteligenteak direla telebista normalak, baino merkeagoak. Zergatik? Beraien ikerketak dituztelako, eta orduan, jaso dituzten datuekin lortuko duten informazioak diru bat balio du, eta orduan, konpensatzen zaie, telebista bera merkeago jartzea. Ze jasonko dutenak diru gehiago emango die. Orduan, kontuz gauza horiekin. Maten du telesail baten eta gidoiari buruz ari gari, baina... Baina realitateak beti fikzioa gainditzen du, Black Mirror. Baina Black Mirrorrek ona dakana da, esaten dutena ez dela hain deskabeiatua, gertatu daitekeena, eta berez orain Black Mirrorrek bazeukan kapitulu bat zela sare sozialak aurpegiarekin detektatzen zituela eta ez ikusten zenula zein zen, zula aurrean zenukana eta puntuatu bat zen dituela, Txinan horrelako gauzak egiten hasi dira, rekonozimiento faziala eta jendea puntuatze bai konportamentuaren arabera. Orduan ez dago hain urruti hori gertatzeko aukera, hori ja gertatu daiteke. Bai, eta gainera teknologia gero eta azkarrago doa, ez da, hemen hitz egiten zenuenean hori birusak etengabe sortzen ari direla eta... Hori da, eta horrelako gauzak ere, besteak ere etengabe sortzen ari dira. Orduan, egin behar deguna da, kontziente izan, informazio asko sortzen degula, informazio horrek balio asko daukala enpresa askoentzako, orduan, ematen dugun informazioa, saiatu gutxiena izaten. Bai, azkenean kontrol bat dagoelako hor, ez da, eta hori, guk jakin gabe noraino iristen den. Hori da, ze gainera orain, sare sozial handi hauek, oraindik ez daude regulatuak. Eta jasotzen, eta enpresa handi hauek ez daude regulatuak, eta orduan hori erregulatu arte, nahi duten egingo dute. Facebookekin hori gertatzen ari da, nahi duen egiten du. Ez dagoen erregulatu inork bakarrik barkamen askatzen du, zeu gertatzen denean, berriro barkamen askatzen dute, eta berdin egiten jarraitzen dute. Irakurri nuen hor lan egiten dutenek Facebooken eta presio handia izaten dutela, nahiz eta oso baldintza honetan lan egin, hori soldata eta eta malgutasuna, hainbeste informazio izateagatik jendearena. Eta gainera Facebooken ere, aurrekoan irakurri nuen ikerketa bat egin zutela, eta Facebookeko langileek ere beste langileak puntuatzen dituzte. Orduan, bere presio handia dakate, beti rollo onaren itxura emateko, eta inorek ez du bezala esan behar txarra dena edo kritikoa dena, ze bezala puntuazio negatiboa izango dute. Orduan ere, ez dakin oraino hori den kondizio onak edo ez, presioa esan dezun bezala oso handia da. Oso interesgarria Julen beti bezala. Bai, eta balioagarria batez ere. Bai, hori da, gainera jakin behar degula hori zer egiten dugun, ze jende asko erabiltzen du jakin gabe. Bai, edo orain aipatu dituzun modak eta... Hori da. Bai, kontu zibili behar da. Hori da. Mila esker Julen... Ez horregatik zuei. Eta hurrengo arte. Venga, gero arte.